Ego. Euskal Autonomia Erkidegoko Justizia Auzitegi Nagusiak ebatzi du legez kanpokoa dela euskararen ezagutza aintzat hartzea. Gipuzkoako Foru Aldundiaren menpeko Uliazpi Fundazioan 34 lanpostu betetzeko oposizioan. 2021ko uztailean onartu zuen Uliazpik 34 zaintzaile kontratatzeko prozesua. Euskararen ezagutza B2 titulua baldintza zen 32 posturentzat eta meritua beste birentzat. Betekizun hori ordea bertan behera utzi du auzitegiak. Sententziak dioenez, euskara normalizatzeko plana ezin da lehenetsi oinarrizko eskubideen aurrean. Gabon, Martxoak 3 elkarteak oniritzia eman zion erakundeek urtarrilaren 26an bidalitako azken proposamenari eta Memoria Gara plataformak bat egin zuen erabakiarekin. Erakundeek parte hartzea onartu dute eta estatutuak sinatu dituzte. Gauzak horrela, Memoria Gunea nola izango den eta zer eskainiko duen erabaki behar dute hurrengo hilabeteotan. Nerea Garzia. Aste honetan Martxoak 3ko Memoria Gunea albistea izan da. Izan ere Eusko Jaurlaritzak eta Arabako Foru Aldundiak patronatuan parte hartzea onartu dute eta estatutuak sinatu dituzte. Ostiralean berriz Gasteizko udalak sinatuko ditu estatutuak. Hala, Gasteizko sarraskiaren 47. urteurrena bihar izango da. Urtero antolatzen den omenaldiaz gain, Martxoak 3 elkarteak zenbait ekintza antolatu ditu. Ostegun honetan, Vital Fundazio Kulturunean Martxoak 3ko dokumentala proiektatuko da. Ostiralean berriz arratsaldeko 6etan erail zituzten 5 langilei omenaldia egingo diete eta 6:30 manifestazioa Martxoak 3ko plazatik irtengo da. Eta grebei dagokionez, otsailaren 27tik martxoaren 5era astebeteko greba egiten ari dira Osakidetzako garbiketa azpikontratatutako langileak, osasun zerbitzu publikoko langileekiko homologazioaren defentsan. Ostegun honetan legebiltzarrean bildu dira. Langile hauek ja bere garaian duela urte mordo bat lortu zuten haien baldintzak homologatzea Osakidetzako langileen baldintzei. Zer gertatu da azken 5 urte hauetan? Osakidetzako langileek jaso dituzten hobekuntza guzti horiek hauei zaie aplikatu, ez? Zentzu horretan ikusten dugu homologazio printzipio hori lortu zana Gipuzkoako metalgintzako lan hitzarmena negoziatzeko 3. bilera izan dute. Hurrengo batzarra martxoaren 15ean izango dute. Negoziazio mahaia Degi Patronalak eta ELA-LAF Komisiones Obreras eta UGT sindikatuek osatzen dute. Sindikatuek Adegiri exigitu diote proposamen zehatz aurkez dezala Gipuzkoako metalgintzako hurrengo bilera. Patronalak berriz ere ez du ezer ekarri bilerara, hortaz uste dugu patronalen negoziazioa luzatu nahi duela, arindu beharrean. Jarri ditu mahai gainen ez eduki zehatzak, zehaztasunik ez du eman, baina akordioa osau halko luketen nolabaiteko planteamentu horiei jarri dizkie mugak. Ikusten dugu aurrean pausok etorri partez, etorri zaizkigun bakarra izan dielatzea pausok eta mugak. Enpresak KPI-an portzentaje produktuen azken presion deribatzen badabiltzala, beraz esango du enpresan egoera. Hego Euskal Herriko lanmerkatuak motel amaitu zuen 2022 urtea eta are motelago hasi zuen 2023. Otsaila ordea ez da hain kaskarra izan, bera egin baitu langabeen kopuruak eta gora berriz landu denak. Otsailean langabeziak bera egin du eta gizarte segurantzako afiliatuek gora egin dute. Datu hori berez ona da, batez ere egungo testuinguruan aurreko hilabeteetan baino tentsio gehiagorekin. Baina inflazioak eta mehatzuek etenik ez duten arren, gure enpresek kontratatzen jarraitzen dute eta gaur egun duela urtebete baino jende gehiagok ditu enplegua eta eskubideak. Bizkaiko metalgintzako sektorean dauden 53.000 langileen 18% emakumeak dira. FEDEMen
arabera. Izan ere, Bizkaiko Foru Aldundiko enplegu gizarteratze eta berdintasun sailak eskatuta, Bizkaiko Metagintzako Enpresen Federazioak egindako azterlanaren emaitza da, baina ez da bakarra. Tailerreko langile guztien 12% baino ez dira emakumeak. Martxoak 8 atarian, emakumeak eta industria izeneko jardunaldia antolatu du eta bertan emakumeak lantegiko edo zuzeneko eskulaneko postuetan duen zeregina, tratua eta presentzia izan dute erdigunean. Según los últimos datos de FUEM, las mujeres representan o representamos el 18% de las personas que trabajamos en la industria. Aunque si ponemos el foco en el taller, ese porcentaje disminuye hasta el 12%. Sin embargo, si por otro lado analizamos las ofertas gestionadas por nuestra área de empleo, los perfiles más demandados de la industria son precisamente los que están relacionados con el taller. Entonces la cuestión es, ¿por qué es aquí donde nos encontramos con menor presencia de las mujeres? Eta kulturan Korterrazak Gasteizko eta Arabako Aire Zabaleko film laburren festivalak lanak aurkezteko epea ireki du. Otsailaren 27tik maiatzaren 18ra filmak aurkeztu ditzazkete interesatuek. Jaialdiak 8.000 euro inguru banatuko ditu sarietan. Ongietorriak gurean gaur gaueko albistegira. EAEko Justizia Auzitegi Nagusiak atzo emaniko epai euskarabofoa salatzeko elkarretaratzea egin dute Uliazpi Fundazioko langileek gaur Donostiako Jose Maria Sert plazan fundazioaren egoitza nagusiaren parean labek eta elak deituta. Uliazpi Gipuzkoako Foru Aldundiaren menpeko erakunde publiko bat da. Euskal Autonomia Erkidegoko Justizia Auzitegi Nagusiak ebatzi du ezin dela euskaraz jakitea eskatu Gipuzkoako Foru Aldundiaren Uliazpi Fundazioan zaintzaile gisa dauden 34 lanpostuetako bat lortzeko, oposaketen bidez bete beharreko lanpostuak alegia. Luis Javier Murgotio epaiak sinatutako epaiaren arabera, euskararen normalkuntza plana ezin da oinarrizko eskubideen aurretik joan, eta euskara kasu honetan baldintzatzaile izateak urratu egiten du hizkuntza eskakizuna egiaztatzen ez dutenentzat lan publikoa egiteko eskubidea. Euskalgintzaren Kontseilua hizkuntza eskubideen behatokia UEMA eta labek oso larritza jo dute epaia, eta botere judizialaren odlarraldian beste urrats bat dela adierazi dute. Debekuen logika horretan bizi gara eta uste dute dagoen azalpena horixe dela, ez? Gure albo estatuek logika monolinguista hori erabat txertatuta dutela eta hizkuntzaren ikuspegitik supremazismo hutsean ispilatzen dela hori. Epai horren aurrean Gipuzkoako Foru Aldundiak helegite jarriko duela iragarri du. Garbine Mendizabal Gipuzkoako Foru Aldundiko hizkuntza berdintasuneko zuzendariak nabarmendu du euskaldunok eskubide osoa dugula zerbitzari publiko guztiekin euskaraz egin ahal izateko. Uliazpi Fundazioa Aldundiaren erakunde autonomoa da eta dibertsitate funtzionala duten pertsonei eta haien senidei zerbitzu ematen die. 2021ko uztailean 34 zaintzaileren lan deialdia argitaratu zuen, eta horietatik 32an euskararen oinarrizko ezagutza eskatu zuen. Langileen ezagutza tasa normalizaziora gerturatu eta erabiltzaileen eskubideak bermatzeko helburuarekin. Auzitegiak baina ebatzi du oinarrizko eskubideen aurka egiten duela 34 zaintzaileri euskaraz jakitea eskatzeak.
Testuinguru honetan Uliazpiko langileek protesta egin dute goizean EAEko auzitegi nagusiak hartutako erabakia epai euskarafoa dela salatuz, labek eta elak deituta. Langileentzat kolpe gogorra izan da epaia, iritzi diote hutsean uzten duela azken urteetan egindako lana. Eta euskara hizpide dugula azterketak euskaraz egiteko eskaerari erantzun bat zordiola heldu da gaur frantses hezkuntza ministroa Bordelera. Euskaraz! Eta oztopoaren tamaina ikusteko, hortxe dago adibidea, ez? Ipar Euskal Herriko ikasle, ehunka eta ehunka ikaslek oinarrizko eskubideetako bat, azterketak beren hizkuntzan egitea, urratua dute. Eta horren aurrean, desobedientzia esango nuke zilegi ez ezik beharrezko ere gertatzen dela. Gaiz aldatuta, Martxoak 3 elkarteak oniritzia eman dio erakundeek urtarrilaren 26an bidalitako azken proposamenari eta Memoria Gara plataformak bat egin du erabakiarekin. Erakundeek parte hartzea onartu dute eta estatutuak sinatu dituzte. Martxoak 3 elkarteak oniritzia eman zion erakundeek urtarrilaren 26an bidalitako azken proposamenari eta horrekin hitzitzat jo du Memoria Gunearen oinarriak ezartzeko abiatutako negoziazio prozesua. Erakundeek patronatuan parte hartzea onartu dute eta estatutuak sinatu dituzte. Horrela, prozesuak hainbat hilabete geldirik egon ondoren aurrera egin du. Erakundeok fundazio honen estatutuak onartuta eta 3 erakundeen parte hartzea berretzita, uste dugu pausu erabakigarria ematen dela, fundazioa bera sor dadin, eta horrela beteko dela gazteiztar asko eta askoren nahia, 1976an izan ziren gertakari eta malgarri haien inguruko aitortza eta memoria egiteko. Gobernuaren kontseiluak argi berdea eman dio, Arabako Foru Aldundiak Martxoak 3 Memoria Gunea fundazioan patroi gisa parte hartzeari. Eta fundazio horren estatutu arautzaileak onartu ditu. Memoria Gunea abian jartzeko akordioak 3 oinarri edo baldintza izango ditu. 2021eko hitzarmena errespetatu beharko dute, fundazioaren estatutuen helburuak zuzenduko dituzte eta biktima bat egongo da lehendakari ordetza postuan. Eta bueno, esan beharra dago, naiz eta nahiko nekagarri esan prozesio honetan egotea, indarrak atera ditugula, aurrera jarraitzeko, presionatzen jarraitzeko, eta azkenik lortu dugula, eta guretzat izan dela garaipen bat, lortzea 2021an adostutako lankidetza hitzarmen hori aurrera eramatea. Gauzak horrela Memoria Gunean nola izango den eta zer eskainiko duen erabaki behar dute hurrengo hilabeteotan. Ez genuen nahi, argi genukan ez genuela nahi izatea nolabait memoriaren enkapsulamendu bat, nahi genuen izatea zentro ireki bat, zeinak lotuko dituen atzoko eta gaurko borrokak, Martxoaren 3ak ere hori irakasten digu. Bestalde, Espainiako gobernuak patronatuan sartzeko asmoa iragarri du. Aurrekontu orokorretan proiektuarentzako 600.000 euro bideratu ostean. Eusko Jaurlaritzak, Arabako Aldundiak eta Gasteizko udalak ziurtatu dutenez ez dute eskaera ofizialik jaso. Biktimen elkartea berriz erabaki horren aurka azaldu da. Gasteizko sarraskiaren 47. urteurrena ostiral honetan izango da. Urtero antolatzen den omenaldiaz eta manifestazioaz gain, Martxoak 3 elkarteak zenbait ekintza antolatu ditu.
Eta gaizaldatuta berriz ere, otsailaren 27tik martxoaren 5era astebeteko greba egiten ari dira Osakidetzako garbiketa azpikontratetako langileak, osasun zerbitzu publikoko langilekiko homologazioaren defentsan. Ostegun honetan legebiltzarrean bildu dira. Osakidetzako garbitzaile azpikontratatuak greban dauden. Astelenean astebeteko lanuztea abiatu zuten berdinen lan baldintzak Osakidetzako langileekin homologatzea eskatzeko. Langile hauek ja bere garaian duela urte mordo bat lortu zuten haien baldintzak homologatzea Osakidetzako langileen baldintzei. Zer gertatu da azken 5 urte hauetan? Osakidetzako langileek jaso dituzten hobekuntza guzti horiek hauei esaie aplikatu, ez? Zentzu horretan ikusten dugu homologazio printzipio hori lortu zana apurtu dala, ez? 5 urte daramatzate lan hitzarmenbarik eta enpresarekin hainbat bilera egin arren, negoziazioa blokeatuta dagoela ohartarazi dute. Estamos viendo que tanto las empresas como el cliente, Osakidetza, están incumpliendo el principio de la homologación al negarse a adaptar e implicarnos las diferentes materias aplicadas al personal propio de Osakidetza. Simplemente estamos reivindicando que se nos apliquen las mismas condiciones que al personal propio de Osakidetza en base del principio de homologación. Osakidetzako zuzendaritzari erantzukizuna eskatzen diote. 2 urte daramatzatelako bilerak eskatzen gatazkan bitartekari izateko, baina ez dute erantzunik jaso. Egoera horrela, astebeteko greba abiatu dute Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako Osakidetzako azpikontratutako langileek. Honetan inplikatuta daude 3 herrialdetan lan egiten dituzten garbitzaileak, ez? Osakidetzaren lan zentroetan. Bai ospitaletan eta bai osasun zentroetan, ez? Eta orokorrean kalkulatzen dugu egongo diela 2500, 3000 langileen artean afektatuta. Badalen egunean, Gurutzetako ospitalean istiluak egon ziren labek jakitera eman duenez. Sindikatuak salatu duenez, 2 langile atxilotu eta beste 4 identifikatu zituzten. Gainera, grebalari bat ospitaleko larrialdietara eraman behar izan zuten. Edonola ere, protestekin jarraituko dutela iragarri dute. 32 egun eman dituzte greban Donostiako onkologikoko garbitzaileek soldata arrakala amaitzeko asmoz. Gipuzkoako bide garbiketako langilei baino 25% gutxiago ordaintzen zieten, baina lortutako akordioak 24% soldata igoera bermatuko die. Aldarrikapenei eutsiko diete benetako urratsak ikusi arte. Osasunbideko intersindikala osatzen duten sindikatuek, labek, SAEK, UGT, KELAK eta Comisiones Obrerasek mobilizazio sorta iragarri dute datozen asteetarako. Nafarroako osasun sistema publikoak okerrera egin duela eta osasun departamentuak langileen eskariak aintzat hartu ez dituela argudiatuta. Nafarroako osasun plataforma ere batu da protestara eta sindikatuokin batera aterako da kalera osasungintza publikoaren alde. Martxoaren 15ean elkarretaratzeak egingo dituzte osasunetxe eta ospitale guztien aurrean. Hilaren 18ean berriz manifestazioa egingo dute Iruñean. Eta Gipuzkoako metalgintzako lan-hitzarmena negoziatzeko 3. bilera izan dute. Hurrengo batzarra martxoaren 15ean izango dute. Negoziazio mahaia Adegi patronalak eta ELA-LAF Comisiones Obreras eta UGT sindikatuek osatzen dute. Sindikatuek Adegiri exigitu diote proposamen zehatza aurkez dezala Gipuzkoako metalgintzako hurrengo bileran.
Patronalak berriz ere ez du ezer ekarri bilerara, hortaz uste dugu patronalen negoziazioa luzatu nahi duela, arindu beharrean. Jarri ditu mai gainen ez eduki zehatzak, zehaztasunik ez du eman, baina akordioa osau alko luketen nolabaiteko planteamentu horiei jarri dizkie mugak. Ikusten dugu aurrea pausok etorri partez, etorri zezkigun bakarra izan dilatzea pausok eta mugak. Enpresak KPI-an portzentajea produktuen azken presion deribatzen badabiltzala, beraz esango du enpresan egoera ona da. Akordio bat nahi baldin badeu, borroka izango dala akordioa baldintzauko don modu bakarra. Urrengo egunetako beste sindikatu deitea gure artean elkartu eta nolabaiteko mobilizazio batzuk adosteko patronalan jarrera aldatzen dan. Negoziaketa oraintxe hasi da, baina garbi da ona da, ez badao eduki nahikorik edo negoziaketa momentu batean agortzen baldin bada, guk bai konfrontaziora juteko autua hartuko deula, eta egia dare bai beti esan deula, azkenen batasunak indartze gaitula. Oraingoz badakiguna eta gure konpromisoa da asanbladak egitea gure komarketako afiliazio eta militantziarekin. Bizkaiko metalgintzako sektorean dauden 53.000 langileen 18% emakumeak dira FEBEMen arabera. Izan ere, Bizkaiko Foru Aldundiko Enplegu, Gizarteratze eta Berdintasun Sailak eskatuta Bizkaiko Metalgintzako Enpresen Federazioak egindako azterlanaren emaitza da, baina ez da bakarra. Tailerreko langile guztien 12% baino ez dira emakumeak. Bizkaiko metalgintzako sektorean dauden 53.000 langileen 18% emakumeak dira FEBEMen arabera. Izan ere, Bizkaiko Foru Aldundiak eskatuta Bizkaiko Metalgintzako Enpresen Federazioak egindako azterlanaren emaitza da. Los datos muestran que, aunque cada vez más mujeres estudian carreras o formaciones técnicas, todavía hay un desequilibrio de género en estas áreas. Hala, martxoak 8 atarian, emakumeak eta industria izeneko jardunaldia antolatu du patronalak. Bada, Iberdrola dorrean ospatutako mahai inguruan, emakumeak lantegiko edo zuzeneko eskulaneko postuetan duen zeregina, tratua eta presentzia izan dute erdigunean. Izan ere, hainbat oztopo mota daude, genero estereotipoak, emakume eredu eza eta prestakuntza gabezia besteak beste. Pero también una oportunidad para reflexionar sobre lo que podemos hacer para fomentar la incorporación de la mujer a un sector fundamental para la economía como es la industria. Aipatu dut ere, maiz emakumeek arduradun karguak izateri uko egiten diotela, bere lankideek, gehienak gizonak ez diezaieten gutxietzi. Datuek erakusten dutenez gainera naiz eta gero eta emakume gehiagok gradu edo prestakuntza teknikoak ikasi, oraindik ere genero desoreka nagusia da. Ildo horretan ezinbestekotzat jotzen dute heziketa, hezkuntza inklusiboa eta ekitatiboa arlo horietan. Y es muy importante que abordemos la necesidad de trabajar desde edades tempranas el fomento de las vocaciones STEM entre las niñas y jóvenes y mostrar ejemplos de mujeres trabajadoras en el mundo de la industria, de la ciencia y de la tecnología. Azken batean, gaur egun gizarteak ez duela industrian lan egin nahi nabarmendu dute, eta askoz gutxiago burdin honetan. Eta ikuspegi hori aldatzea halabeharrezkoa dela deritzote, are gehiago erronka demografiko betean. Tenemos 988.000 cotizantes. Si va a salir medio millón, la cuenta nos la deja un poquito floja. Y la entrada de personas, sabiendo lo que está saliendo de las universidades y los centros de FP, que la pirámide poblacional está invertida, es mucho menor. Luego, por tanto, la captación de talento, tanto de hombres, pero también y fundamentalmente de mujeres, es imprescindible. Tubos Reunidos enpresak 2 orduko lanuztea egingo du azken lan istripua salatzeko. Otsailaren 24an Tubos Reunidos enpresako langile batzordeko sindikatuak elkartu ziren eta erabaki hartu zuten. ELA, Comisiones Obreras, UGT, LAB eta SK sindikatuek mobilizazioa deitu dute martxoaren 3rako eguerdiko ordu batetatik 3etara bulego aurrean bilduko dira. Elkarretaratze eta lanuztearen helburua da otsailaren 20an gertatutako istripu larria salatzea.
Gaiz aldatuta berriz ere zaintza eredua eraldatu den aldatzeko. Hori aldarrikatuko du Euskal Herriko mugimendu feministak heldu den martxoaren 8ko mobilizazioetan. Ohi bezala, manifestazioak egingo dituzte Euskal Herriko auzo, herri eta hiriburu gehienetan. Eta aurrean dugun zaintza sistema heteropatriarkala suntsitzeko, martxoaren 8an Euskal Herriko kaleak hartuko ditugu. EAJak, PSNek, CNek eta Confebaskek zaintza behar desberdinak merkantilizatzearen, privatizatzearen eta haiekin espekulatzearen ardura dute. Emakumeen nazioarteko eguna gertu dagoelarik, Nafarroako gobernuak bere kanpaina aurkeztu du, zuregatik guztiengatik. Lemaren bidez, adina eta egoera alde batera utzita berdintasuna lortzeko egindako ekarpenak nabarmentzen dituzte. 8 emerekin bat etorriz, Maria Txibite Nafarroako lehendakariak 2023 berdina saria entregatuko dio Nafarroako berdintasunaren aldeko emakumeen eta feministen erakundeen koordinakundeari. Por ti, construimos una sociedad más justa y democrática. Zuregatik, gizarte justuago eta demokratikoagoa eraikitzen diardugu. Por ti, incorporamos talento femenino e impulsamos la conciencia en igualdad. Zuregatik, emakumezkoen talentua txertatzen dugu eta berdintasunean kontzientzia sustatzen dugu. Por ti, tendremos un futuro más libre y solidario basado en los cuidados. Zuregatik, zaintzain oinarritutako etorkizun askeagoa eta solidarioagoa izango dugu. Por ti, por todas. Zuregatik, guztiengatik. 8 de marzo, Día Internacional de las Mujeres. Martxoak 8, emakumeen nazioarteko eguna. Eusko Jaurlaritzak, Eudelek, 3 hiriburuetako erakundeek eta emakundek elkarrekin aurkeztu dute aurtengo martxoak 8rako kanpaina. Elkarrekin lan egin dute aurtengo kanpaina aurrera eramateko eta emakumeak gora lelopean webune bat sortu dute. Gisa ezin dugu beste aldera begiratzen jarraitu. Egiturazko aldaketak behar ditugu emakumeok lidergo posizioetara heltzeko ditugun zailtasunekin amaitzeko. Erabakiak hartzen diren lekuetan emakume gehiago behar ditugu. Eta berdintasunez iristeko aukera izan behar dugu. Horretarako gure ahalmen guztia berdintasunean garatzeko aukera emango digun gizarte bat eraiki behar dugu. Emakumeak gora egiteko aurkitzen dituzten oztopoak gainditu behar ditugula aldarrikatzen du kanpaina honek. Baina honekin batera baita ere pedagogia pixka bat ere egin nahi izan dugu. Nolabait ez genuen geratu nahi lelo batean bakarrik. Horregatik, kanpaina honi gehitu zaio webgune berezi bat emakumeakgora.eus. Eta honetan saiatu gara azaltzen. Nolabait, zeintzuk diren emakumeek lidergo eta erabaki postuetara heltzeko dituzten zailtasunetako batzuk. Aisialdiko eremuetan gerta litezken sexu erasoetarako protokolo bat bultzatu nahi du Nafarroako gobernuak, Nafarroako berdintasunerako institutuaren bitartez. Helburua Nafarroa auzorako protokolo instituzional eta bateratu bat gauzatzea da.
y lo que esperamos es tener pues precisamente un protocolo justo para antes de San Fermines para poder garantizar, sobre lo que se trata es de garantizar que las mujeres estemos libres también en los espacios de ocio. Juan Maria Aburto Bilboko alkatea elkarrizketatu dugu gaurkoan Hamaika Telebistan. Bilbotik abiatuko den turra izan du hizpide eta nabarmendu du turrak Bilbotik atera nahi izateak zein Bilbok turra bertatik atera nahi izateak erakusten duela, eraikitzen ari diren hiri eredua oso erakargarria dela. Prozesu luzea izan da, baina gero eta gertuago da momentu honetan, ezta? Prozesu izan da, oso luzea, 6 urte egon gara proiektua lantzen, Parisera joaten, beraiek Bilbora etorten, baina, ziurtasun eza batzuk egon dira prozesuan, baina azkenean lortu dugu, eta uste dut oso importantea dela turrak nahi zuela Bilbora etortzea, eta guk nahi genuen turra hemen eukitzea. Baina horrek esan nahi du, eraikitzen ari garen hiria edo eredua oso atraktiboa dala, ezta? Eta suposatzen du berriro Bilbon munduko mapan egongo dela. Eta izugarrizko marketingeko kanpaina izango da. Izugarrizko eragina eukiko du turra pasa ondoren, hainbeste herri desberdinetan telebistatik eta komunikabidetik agertuko da turra eta agertuko da Bilbao, Bizkaia eta Euskadi. Eta segurazki jende askok erabakiko du irudi horiek ikusi ondoren Bilbora etortzea, eta hori gure garapen ekonomikorako baita ere uste dut importantea dela. Martxoaren 8irako egun gutxiren faltan Aburtok nabarmendu du berdintasun mezua helarazten jarraitu behar dela gizartean. Zentzu horretan, sentsibilizazio kanpainak egiten jarraituko dutela dio, puntu beltzak identifikatzen eta baita Bilbon polizia gehiago jartzen ere. Lan eta lan jarraitu behar dugula. Behar dugu berdintasun mezua gizarteari helaraztea, ezta? Eta, badirudi ez dala erreza, azkenean nik uste dut aurrera pausuak emon ditugula, baina behar dugu paso gehiago ematea. Azkenean behar dugu emakumeak libre sentitzea Bilboko kaleetan. Eta kanpainekin jarraitu behar dugu, sensibilizazio kanpainekin, bai eskoletan, bai gazteen artean, eta bai gizarteari helarazteko olako mezuak. Baina baita ere, hirian dauzen puntu arriskutsuak, baita ere hirigintza ikuspuntutik, puntu horiek landu eta kendu, eta horretaz gabiz, mugimenduekin eta partido politikoen baita ere, ezta? Eta gero beste alde batetik, guk ipini behar ditugu mahai gainean behar diren baliabide guztiak. Adibidez, oraintxe daukagu Bilboko autobusak, emakume bat gabean eskatzen badu, gelditu hementxe, neure ataria, neure portala hor dauta, nahi dut hemen jeitzi, holantze egiten da. Eta gero, baita ere, polizia beharrezkoa da, nola ez, polizia gero eta gehiago daukagu Bilboko kaleetan, eta geure asmoa azkenean da segurtasuna lortzea eta Bilboko emakumeak libre sentitzea. Jasangarritasuna hizpidea azpimarratu du gero eta espazio gehiago irabazten ari direla oinezkoentzat eta autoentzako espazioak murrizten ari direla. Horrez gain, Medusa proiektua ere izan du hizpide eta dio proiektu horren helburua dela metroaren elektrizitatea erabiltzea beren hornidura lortzeko, autobusen hornidura elektrikoa lortzeko. Trena abiadura handikoa izango da, baina prozesua ez da
hain abiadura handikoa, eta hori behar dugu momentu honetan. Nik uste dut proiektua Bilborentzako, Bizkaiarentzako, esango nuke Euskadirentzako oso importantea dela. Beste hiriek abiadura handiko trena badute eta Bilbok ez badu, horrek esan nahi du lehiakortasuna galtzen dugula. Eta garapen ekonomikorako konektibidadea oso importantea da. Horrexegatik, nik alkatea naizen aldetik, beti eskatu dut proiektua alantza izan behar da, eta trena lurperatuta heldu behar dela Bilbora. Hori izan da beti neure proiektua, eta hori izango da neure proiektua etorkizunean ere. Eta hori lantzeko momentu honetan aurrera pausuak emoten ari gara. Adibidez, ministeritzak atera du, esleitu du proiektua, eta guk esleituko dugu abandoko plan berezia, master plana esleituko dugu. Horrek esan nahi du, aurre pausuak emoten ari garela. Eta hori izan behar da, eredua lan deitzeko. Momentu honetan, lantzen ari gara edo lan taldean nik uste dut ona dela, eta gure asmoa behintzat izango da holantze jarraitzea. Zein izango da aldaketa nagusiena? Behitu, momentu honetan, hor Bilboko erdian daukagu izugarrizko hirigintza ikuspuntutik izugarrizko hesia. Oposizio osoak azalpenak eta neurriak eskatu ditu ate birakariei buruz. Hain zuzen ere, ate birakarien eztabaida piztu da hauteskundeen atarian, hainbat enpresa pribatuk Eusko Jaurlaritzako 5 goi kargudun ohi fitxatu dituztela eta euren ardura publikoak utzi eta 2 urte igaro aurretik hasi dira arlo pribatuan, naiz eta 2014ko batera ezintasunaren legeak ez duen horretarako baimenik ematen. Ate birakariak, entzufismoa, adiskidekeria ez dira kontu normalak, ezin dugu pentsatu hori guztia normala denik, eta kezkatzen gaitu gaur izpide ditugun kasu hauek ez ote duten normaltasun sentsazio hori herritarren artean gehiago edatzen. Ate birakariak gertatzen baldin badira, zergatik gobernuak dituen mekanismoak hori gerta ez dadin, zergatik ez duten behar bezala funtzionatzen. Egin zuten derregorrezko konsulta hori, batzorde honi, jakiteko, hasi behar zituzten jarduera pribatu horiek, bateragarriak ziren edo ez, ordurarte funtzio publikoan izandako jarduerarekin eta izandako eginkizunekin. Eta 4 personek jaso zuten baimena edo baiezkoa aktibidade berri horretara pasatzeko. Ernaik hamarkada bat bete du, bizi eredu bizigarrien eta proiektu askatzaileen aldeko borrokan. 2013ko martxoaren 2an aurkeztu zuten Ernai Lizarran. 10 urte geroago ospakizuna eta aldarrikapena uztartu dituzte. Duela 10 urte itxaropenaren alde altxatu ginen. Eta ordutik goizero itxaropen horrekin altxatzen gara. Ahotsik ematen ez digutenan ere, irudiekin oihukatzen duen gazteria garelako. Ekintza txikien bidez, garrasi egiten dugunak gara. Ez gaudelako edozer jasateko prest. Eta beti, amets handiak izkilarriz aldarrikatzen duten horietakoak. Bizitzeko modu bat da gurea, euskaraz bizi garen gazteona. Uste dut hori batetik badagoela gazte antolakundeak ezker abertzaleari egindako ekarpena, bigarrenik uste dut ere ez, balioan jarri nahi dugula azken urte hauetan Euskal Herriaren eraikuntzan egin dugun ekarpena eta hirugarren eremu bat nik uste ezinbestean aipatu behar dena bada ez, gazteriari eta oro har gazte mugimenduei egin diegun ekarpena eta egiten diegun ekarpena 10 urte hauetan ez. 10 urte zer nahi, baina hemen ez da deus amaitzen. Oraindik dena dugu irabazteko. Baina, nik uste horren aurrean elorreko gazte topagunea bai izango dela ez, milaka gazteren konpromisoaren erakusleio, izango dela gazte boterearen erakusleio eta izango dela gazteok dugun gaitasun horren erakusleio ez.
Gizartaren beste ertz batzuei helduta, Gasteiz izango da hiri pilotu Europako karbono neutroko hirien proiektuan. Net Zero Cities hiri pilotuen programaren bidez, Gasteiz aukeratu dute ekintza klimatiko berri bat abian jartzeko. 2 urteko iraupena izango du programak eta EBEk finantzatuko du Europar Batasuneko hirien misioaren baitan. 25 izan dira hautatutako proposamenak, hasieran aurkeztu ziren 103 proposamenen artean. Bestalde, Europar Batasunean ia 57 milioi tona elikagai alferrik galtzen dira urtean. Bruselak neurriak hartu nahi ditu, baserritik mahaira estrategiaren barruan horrela, kontsumitzaileen artean elikagaiak alferrik galtzea ekidin nahi da. Ia 57 milioi tona elikagai alferri galdu ziren Europar Batasunean 2020an, eta kopuru horiei aurre egiteko neurri sorta bat proposatu Bruselak baserritik mahaira estrategiaren barruan. Europako Estatistika Bulegoaren azken datuek erakusten dutenez, Europar Batasunean ekoizten diren elikagaien 10% inguru bidean galtzen dira, bai banaketan, bai jatetxe zerbitzuetan, bai etxeetan. Europar Batasuneko herritar bakoitzak 127 kilo janari eta edari galdu zituen 2020an. Hau da, 57 milioi tona, galtze hori 130 milioi euro inguru lirateke. Kontsumitu ez ziren 127 kilo horietatik 70 kilo etxean galdu ziren. 23 kilo elikagai eta edarien fabrikazioan, 14 kilo ekoizpen primarioan, 12 kilo jatetxetan eta elikadura zerbitzuetan eta 9 kilo banaketan. Alemanian galdu ziren alferrik elikagai gehien 2020an, 10,9 milioi tona guztira, eta Luxemburgon gutxien, 92.600 tona inguru. Ildo horretan Bruselak neurriak hartu ditu baserritik mahaira estrategiaren barruan. Horrela kontsumitzaien artean elikagaiak alferrik galtzea ekidin nahi da. Eta 2030 baino lehen, oraingo zifrak erdira murrizteko helburua dute. Eta elikadura kate osoan zer galera gutxitu. Bestalde ere bada zer hobetu, honako hauek identifikatu dituzte. Erakunde publiko eta pribatuen arteko lankidetza areagotzeko beharra, kontsumitzaien eta enpresen ohiturak aldatzea, produktu galkorretan elikagaien segurtasuna mantentzea eta aldi berean erabilera bakarreko plastikoa murriztea, hondakinei aurre egiten zaien bitartean. Gai izaldatuta berriz ere, suizidioaren aurkako protokoloan preso guztiak egotea eskatu du, espetxeen aurkako elkarteak salaketak elkarretaratzea deitu du, datorren astearterako Gasteizen, Martutenen eta Zabaian 2 preso hil ostean. Etxerat elkarteak jakinarazi duenez, Juan Carlos Subijana Basauriko kartzelara itzuli behar da 2. graduan. Etxerat elkarteak ezinegona adierazi du Subijanaren eskubideak urratu direlako.
Eta kulturarloan Javier Muguruzak bere azken diskoa aurkeztu du, Txitxarroa eta Atuna. Javier Muguruza musikari eta konpositore irundarrak aurre zuzendutako Txitxarroa eta Atuna disko berria kaleratu berri du Leire Bilbao idazle ezagunaren letrekin. Esan nahi du jarraitzen dudala, orain dela 3 urte, aspaldin hasitako bidean, baina bereziki azkeneko 3-4 urte hauetan hasitako bide hortan, aurrentzako musikaren bidean, alegia. Nola baiteko konfirmazioa edo, beste behin ere, 3-4 urtetan Oker, Dodoa eta orain Txitxarroa eta Atuna etorri da, orduan nik uste dut, esan daitekela bide bat markatzen ari garela, ezta? Urontzian dagoen arraina itxasora bota duzue eta libre utzi duzue. Horrela sentitzen dut poesia musika bihurtzen denean, kantu bihurtzen denean. Poesiak eta musikak bat egiten dute lan berrian eta metaforez eta onomatopeiez osaturik daude abestiak. 10 kanta sortu dituzte orotara eta diskoan topatu dezakeguna aurreratu digu Muguruzak. Ez du igual, nola esan, diferentzi oso nabarmenik bestekiko, musikariak eta ekipoa nahiko antzekoa da, baina esango nuke registro desberdina dagola, ez? Postasuna dago, baina tragedia ere bai, ez? Eta hori ere kontatu behar zaie umei hitzen behar zaie bizitzaz. Maite mintzea, seriotzaz, bizitzako arrokeriaz eta tuntunkeriaz, Txitxarro eta Atunean agertzen dena, ez da horregatik dira Txitxarro arroa eta tuntuna. Esan zion Txitxarroak, Txitxarro arroa, Atunak. Donostiako Mamusik estudioetan grabatu da Mikel Azpirot, Jean-Mari Ekai eta Carlos Aranzegi musikariekin eta Nibes Arilla abeslariarekin batera. Bilbao BBK Liveek osatu du 2023ko kartela Pavement taldearen iragarpenarekin. Aurtengo edizioa uztailaren 6, 7 eta 8 izango da Kobetamendin. Hamaika telebista ahotsa azpidatzi moduan ematen hasi da bere web orrian, orai NLP teknologiak lagunarekin elkarlanean. Duela aste batzuk dago martxan eta frogatuta adimen artifiziala baliatuz. Adimen artifiziala oinarri azpidatzi automatikoak eskuragarri jarri ditu hamaika telebistak webgunean. Hamaikan hasi ginenetik bagenun helburu bat eta zan euskaldun berriei altzala eskaini ahal izatea azpitituluen bidez esaten genuena telebistan, ez? Orduan eta urte guzti hauetan hori ez da posible izan, ez genulako baliabiderik eta seguruen teknologia nahikorik. Orai NLP teknologia etxearekin, Eluiar Fundazioak kudeatzen duenarekin, posible izan du hori lantzea, bai elkarlanean azkenean beraiekin, eta kamekin ere bai beste gure aliatu teknologiko bat aspaldikoa, ez. Orduan, hiruron artean garatu dugu, esaten dena azpititulu bihurtu ahal izatea. Eta hori, nire ustez, balio gehitu bada hamaika telebistako ikusleitza.
NLP teknologiak dira ordenagailuek eta hizkuntza ulertu, tratatu eta sortzeko erabiltzen dian teknologia guztiak, ezta? Eta hor sartzen dira bai itzulpen automatikoa, edo baitxa hizketaren ezagutza, eta azpititulazio automatikoa, hizketaren sorkuntza, chatbotak, lako mila gauza. Hamaika telebistarentzako egin duguna da gure azpititulazio automatikoko teknologia integratu hamaikako lan prozesuetan, ez da? Orduan, albiztiak edo zein bideopieza eta grabatzen danean eta katalogora igotzen danean edo publikatzeko igo behar denean aukera dago, nahi bada automatikoki azpititulatzeko, eta nahi izan ezkero azpititulu automatiko horietan da zen akatsak zuzentzeko eta gero publikatzera bidaltzeko. Eta egin dugu gure teknologia hori bertan integratu eta egokitu. Horretarako hamaikak urtea baliatu du kazeteriak formatu eta sistemari behartzuen informazioa erakusteko. Egia da, azpidatziak automatikoki kudeatu alizateko kazetariek hilabete deixente pasa dituztela lanean, sistemari erakusten eta zuzenketak egiten, gaur egunean zuzenketarik egin gabe ere ikusentzulei eskaini alizateko azpidatzi automatiko hauek. Azpidatziak martxan jartzeko helburu nagusia izan da batez ere irisgarritasuna. Irisgarritasuna bai entzuteko arazoak dituzten pertsonetan pentsatuz, baina baita ere euskara ikasten ari diren hoientzako lagungarri gisa. Aurrera begira erronkak izango dira, albisteetan ez ezik, elkarrizketetan eta saioetan eduki gehiagotan azpidatziak eskintzeko aukera izatea, eta baita zergaitik ez beste hizkuntza batean dauden elkarrizketak euskeratzea, edota kanpora begira ere interesgarria iruditzen zaigun edukia euskeraz sortu eta beste hizkuntza batzuetan azpidatzia izateko gaitasuna izatea. Hurrengo erronkak albiste ez haratago elkarrizketak eta saio ezberdinak eskaini ahal izatea izango dira. Eta aurrerantzean ere proiektu hauekin jarraituko dugu, bai orai NLP-rekin eta bai kamekin eta beste batzurekin ere, espero dut topatzea berriak ere. Eta kiroletan 33. Lilatoia igandean ospatuko da Donostian, inoizko parte hartze handienarekin. 1980ean Donostiako koordinadora feministak 5 kilometrotako Lilatoia lasterketa antolatu zuen emakumeentzat. Aldarrikapenak argiak ziren, sarien berdintasuna, emakumeak kirola kalean egitera animatzea eta beste lasterketa mistoetan parte hartzeko bultzada izatea. 1980ean Donostiako koordinadora feministak 5 kilometroko Lilatoia lasterketa antolatu zuen emakumeentzat. Aldarrikapenak argiak ziren, sarien berdintasuna, emakumeak kirola kalean egitera animatzea eta beste lasterketa mistoetan parte hartzeko bultzada izatea. 33 urte igaro dira eta lasterketa zaindu eta ezaguna bihurtu da, emakume askorentzat kirolen lehen urratsak emateko erreferentzia bilakatuz. Igande honetan ospatuko da Lilatoiaren 33. edizioa eta inoizko parte hartze handiena izango du. Izan ere iazko edizioan 5.000 emakume izan ziren lasterketan, aurten aldiz 6.000 izango dira. Antolatzaileek adierazi dute dagoeneko izen emate itxia dagoela. Atletico San Sebastian elkarteak antolatu du aurtengo edizioa ere, jada 8. Baina bestalde 250 lagun arituko dira lanean voluntario gisa. Dortxalak eta kamisetak banatuz, edota egunean bertan lanean. Bestalde, parte hartzaientzako errafurtzuko tren bat izango da ekitaldira joateko. Soilik lasterketan parte hartuko dutenek edota haiekin joango direnek erabili ahalko dute. Zerbitzu honen ordutegia Lilatoiaren Twitter kontuan izango da ikusgai. Eta lasterketa handia goizeko 10:00 hasiko dute. Esku bizikletako modalitatekoak aterako dira lehenengo eta jarraian korrikalariak. Ordu betera 11:30 aldera udaletxeko balkoian sari banaketa egingo da emakumen etxeko batukadarekin. Eta eguerdian lila poteoa delako berreskuratuko dute parte zaharreko kaletan barrena. Egun borobila izango da Donostian igandean.
Eta Araban ireki da estibalizko igoera klasikoan izen emateko epea. Lasterketaren 36. edizio izango da aurtengoa, eta betiko lez 15,1 kilometrokoa izango da. Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara. Gaurkoan Olaia Intziarte eta Olatz Salvadorren B klasekoa abestiarekin agurtuko zaituzte, gustatuko zaitzuelakoan besterik ez gure aldetik. Horiek izan dira gaueko albistegiak gurean gaur utzi dituenak. Gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro hamaika.eus atarian daudela eskuragarri. Gabon izan eta astelehener arte.